Oltzarte, Arditurri, Amara, Iparralde, bidei bat antolatzen nabil, eta ez dakite gila esan, noa jun. Itxoen, Joseba. Ze. Hau, lekuak dira, baino hor gure pitzen izan ari zara irakurtzen. Ni bai. Bontxe galdetu bernian, lau gaznak nunda hon. Ba. Iru errege maila bazekin nunda hon, baino lau gaznak hor txekelditu nau, flipatzen, haber nuntzioken hau. Bale, bale, pitzan izen haituko ordun, eh? Hori da. Zenbat pitza dazkazu ezuek, bertan? Amabi pitza ditugu kartan. Amabi pitza, eh? Gauza da beti beritzen dugula karta, hilabetero sartzen dugu pitza berri bat, eta ateratzen dugu bat. Ba, hilabetero ja, aldaketa txiki bat sortzen dugu. Eta noeda txiki bat emateko, no? Hori da. Ze gauza ona. Bueno, ezagutzen ez desunentako, Damien, Lapurdi pitzak izeneko enpresa bitxi badaka, eta ikusiko zu ze gauza eharrak dituen pitza onak, eta zer bitxu berezia. Kaixo lagunak, eguer dion, hementxe gaude, Damien eta Bilok, plase reharra, Bai, ondo, pizza salia, aiz, pizza profesionala, eta nik pizza bat ingoia, a ber, zemuzko egiten deun, ados? Bai. Bueno, gukingo dugu gaur, esfintzione pizza, siziliakoa da, eta ikusiko zuen, bere sigia da, esne pixkat arama, esti pixkat, eta gero nola ez, tomate mordo bat, antxoa pixkat, eta gero humus bat ingo dugu lagungarri bezeraz. Adi lagunak, saio bikaina dator, eta ikusiko zuen, esandakoa salmenta oso bere sigia daka, eta eharra. Guazen. Bueno, ingo deuna da, orea nahiko berezia da, zeatik gani, bueno, engari irina eraman godu, gurin pixkat ere bai, gorringo bat ere bai, esti pixkat eta esnia. Fokatxe antzieko batez, baino zehozeola izangoa nahiko mamitsua eta goxatua. Eta gero hemen dakau, semola, gari semola, eta gari semolakin erabiliko deu lusatzeko, eta gero plakatxoan sartzeko, laberatzeko tomate eta guzti. Ados, ingo deuna da tomate bat nahiko berezila. Bueno, berezila baino, tipulasko eraman gou, tomatea raiatuta, tomatea goxatuko deu, eta ingo deuna da antxoak tomatera botako isio. Ordun ja, antxoan tomaten gazi puntxu hori, antxoak emango dio. Ados. Eta bueno, hemen gero dakau, gainetik botatzeko oregano pixkat, dakau, ementala gazta, raiatu ingo deula, eta gero, ogi xeretua botako dio bai gainetik. Nola, kurruxkariago gelditzeko. Ados. Eta gero, hau dana laguntzeko, nola, orea iten deunian beti iskinatxo batzuk eta sobratzez aizkigun, hoiekin ingoitugu, hola, makiltxo batzuk, eta makiltxoiek ere erabiliko ditugu humusa jateko. Eta hemen dakau, ba, limoia, txitsirioak, dazkau oliba berdiak, ezurri gabe, tajina, eta botako diogu baratzuri ale bat, bale? Bueno, martxan jarriko gea. Bakit zure mastiak prestatzen ditula pizza, zera nik aurreko erreportaian ikusi nun da, bea, otea, ez da? Bai, berak egiten ditu, bai. Vale. Zuri tokatzez egin zure bai batzutan horre laguntzi, ez da? Bueno, egiteran konuke, baina ez hain azkan. Tan beste lan asko azka zure bai egiteko, ez da? Bueno, bai, baratzen ditugu. Ados. Bueno, ni horreak inaziko naiz, eta zuri jarriko izut tipulakin, bale? Oso ondo, nahi zu negarreketean nahi duzu. Ba, itzakin, nahi, betarrekoak garritu duzu? Ez. Bueno, oidek, zuritu, eta lauki txikitan ingo deu, goxatuko deu, gero tomatea raiatuta botako deu, eta bukatzeko antxoa botako isio, bale? Oso ondo. Bueno, ekin horrei, eta ni oreak inaziko nahi. Oso. Orea iteko ingo deuna da, osagai guztik bota, emango jo moitu txiki bat eta autolisi bat utziko dugu. Utziko dugu bakarrika, nola hemen ez dakagun amasadora, autolisi horrekin goigu, gero errexago nastu alizatia, bale? Bueno, hemen, botako dugu irina, botako dugu osagai guztik, eta autolisi egiten utziko dugu. Bueno, kontatko dugu, Damien, ikusi nun erreportaia eta zanun, ze ideia egona, ze gauza ona eta hori da, umekin eoteko, familikin eoteko, eta bestela ezintzen un danea iritsi, ez da? Hori da, pentsatu ginuna, a ber, gure proiektua sortu zen umeak euki baino lehen. Ados.
errenterian bizi ginen nere Andreaekin, nere Andrea mexikarra da, kontekstualitzeko pixka bat, handikan etorrita, ba, iparaldean naizenez ni, iparaldean bizitzea, etzen hain egokia, hizkuntzaren aldetik, beraz, pentsatu genuen, ba, saber, egualdera joango gara, nik euskara dakit, erdaraz ikasiko dut, edo gobetuko dut, banakian pixkatere bai, eta nasiko gara bizitzen, 2007an iristen gara errenterian, bai, eta 2014an gure proiektua sortzen dugu. Bae. Pizzeri bat nahi ginen ireki, eta ala egin ginen. Kaleko pizzeria, iparraldean asko diren bezala, horregatik gainera iriki deitu ginen Lapurdiko pizzak. Bae. Hori Renterian ez ginen aurkitzen, beraz, iriki ginen pizzeria hau, ondo funtzionatu zen, 2014an orduan ireki eta 2016an gure lehen semea izan sortu zen. Bae. 2019an bigarrena, eta bigarrena iristen zenean, ja, lehenaikin ja nabaretu ginen, ja, horreka galtzen zela pixka bat. Bai, zegoa, ta... negozio bat iriketzen zen, seme bat bezala da. Eta buru belarri hon bertzea, orduan ja irugarrena jaio zen, ez da? Irugarrena. Eta orduan, ba, hor, aldatu behar ginen zerbait. Bai. Pentsatzen egon ginen ere bai, ba, lana ustea, ez? Bai, zenta azkenean, dena egita elkarrekin, ba, etzen erresa. Eta iparalde nintzelaik erosketa batzuk egiten aurkitu nun lagun bat, aspalitik enuna ikusi, hitz egiten hasi ginen, berak ere pizzak egiten zuten, kasualitatez, eta hitz elkarrizketa hortan esaten dit, makina bat daukazu? Makina bat, bai, banatzaile bat. Eta zer da hau, eta espikatzen dit, berak zaukala biarritzen banatzaile bat, pizzak berak egiten zitula, banatzailea kargatzen, baina banatzeko orduan, ba, makinean kargatu egiten zela. Ordan hori oso interesgarria zen, niretzat, bai, no? Segiduan argi bat piztu zitzaidan. Eta despeditu ginenean ere bai, hori izan zen esaldi bat, ez dutena inoiz izan ziko, esatzean, eta Damian, gogoratu makina, gogoratu banatzailea. Zer, banatzaileak lan egiten duik, lo egiten dukenean. Eta gara jortan lo ez nuen egiten. Eta oso gutxi. Ordu nizan zegoa, wow, lorne lan gutxi, teo. Ni lo egiten nien bakarri egiten mau lana. Bai. Baina makina gaina, hogeita labor duiten ditu lana, ez da? Hori da, ordan. Hortikan gero, bo, jongiren begiratzen pixkat zertzen makina hau, zer egiten anginun makina noen bitartez, sartu ginen, ba, kontaktuan fabrikantearekin, probak egin ginitun, zena guretzat oso garantzitsua zen, negozioa behar bali meginun pixkat aldatu edo modifikatu, gure produktua ez aldatzea. Claro, kalterik ez ematea produktua, ez da? Ba, askotan makinakin hori gertatzen dela, modifikatu behar dezu makinara. Hori da. Eta hori etzen duten nahi. Ez, zenta gure bezeroak ja baginitun, jendeak izagutzen zigun errenterian, eta oso arriskutsua izaten antzen beste zerbait egitea, ez? Normala. Izen berdinarekin gainera. Beraz, bueno, probaketa momentua izan da, egon gara, ba, sei labete, pentsatzen, probak egiten, labetan, makinaren labe hortan. Vale. Oreare ere bai, orearekin batez ere proba ezberdinak egin ditugu, zenta kasu hortan eskuz egina dira pizzak, obradorean egiten ditugu, baina aurre beroaldi bat dauka oreak, vale. Orea berotzen dugu ezer gabe, vale. Gero oztua denean osagaiak jartzen ditugu gainetikan, bai. Eta makinean sartzen ditugu, frigorifiko batean. Vale. Beraz, prozesu guztia, lan guztia egin behar da, beste ordu batean, baina egiten da. Vale. Eta guztiz gordina dago bertan ordun? Orea esan ezik, bai, beste vale. Guztia vale. Gordina. Osa, horreak bai daka golpe bat. Bai. Eta gero gaina osagaiak ordun gordinik handikoa. Gordinik, vale. Seguntze osagai. Osa, bali mauzko hilaskoa edo aragia, ba, prestatzen duzu aurretikan, ez? Vale, vale. Zenta labeak azkenean makinak egiten duna da berotu. Ados. Berotu, baina ez du laberatzen, ez du erretzen, ez? Ez du egiten produktua. Bukatu egiten du hor. Oixeta bera. Ordan guk pizzak egiten ditugunean makina horiek, pues, kapazitate hori daukate zure produktua itzultzea. Vale. Eta hori guri interesatzen zigun, eta hortan sartu ginen. Eta nola izan tan urratz hori? Nola izan tan lehen da bizikoa postu egiten dut makina bat jarri? Ba, esan dizuten bezala beharra izan zen, ez azkenean. Vale. Beste aukera zen negozioa berdin ustea. Ja, bertan ja. Ustea eta lan normal batean sartzean, lan normal bat esan nahi dut, astelenetik ostiralera, claro. eta egokiagoa, ba, ume txikiak eskatzen duen denborarekin, ez? Eta makina honek, pues, atera bide bat ematen zigun. Ados. Eta makinak iten ditu pizzak eskaini orduan, ez da? Hori da. Vale, eta esan dezun bezala leno, 12 pizza, hilabeten behin honoz behin kan bat aldatzen dezu, hori da. Pentsatzen dezu sasoian arabera, ez da? Sasoian arabera, batez ere, guk nahi duguna eman da, bas, dinamismo txiki bat gure kartari. Bai. Eta aurkitu dugun manera da hori, ez? 12 pizza errez sartzen ditugu makinean,
ez ditu gehiegi sartu nahi ere bai, zenta rotazio bat lortu behar deu, nola produktu freskoekin gauden, ba, saltzen ez direnak bota egin behar dia. Claro, eta claro. Guri, ba, se, ostatu batean bezala, ez zaigu interesatzen claro, botatzea. Claro. Ez guri, ez guri, ez munduari. Ez dare, ez dare, egia. Eta azkenean, ikusten dut, tipulak zuk mozten auskitzula azkenean, hitz egiten dut erres, baina lan gutxi. Elkarlanen ningu bibliko da, lasai. Eta lortu ginen beste aurpegi bat ematea gure negozioari, eta lortu ginen beretizasun puntu hori, astrenetik ostegunera etxean egotea. Vale. Etxean egotea umeekin, eta hori asko eskertu zuten. Azkenean, gaueko demora vale. Hori, aldaketa hori, garniketa... Zuentzako ona, umentzako ona, zaten din famili giru antzako ona, ez da? Hoiz eta bera, famili giru antzako ona. Ze ona. Honetaz gain, ba, ondo funtzionatzen zuen, gure betiko bezeruak eskertu zuen makina. Vale. Eta adibidez, aurreko zeneukaten pizzeria jatetxeo taberna zan, edo hori itxintzen duten? Ez, mantendu ginen. Mantendu zen mantendu ginen, baina asteburutan. Asteburutan irekiz. Vale, vale. Asteburutan irekitzen ginen, ostiral, eta larun bat eta igandetan. Astapenean, eta vale. Gero igandetan ere itxi ginen, beti arazoi beraren zat. Vale. Eta ostiral eta larun batetan. Vale. Eta azken finean, eta dola gutxi, ja denda ere bai utzi dugu. Utzi desu. Bai, makinek vale. Eskatzen dute gerota gehiago, lan gerota gehiago emaiten digute, eta orduan ba dedikatu behar dugu denbora gehiago. Denda ja istiragoaz. Eta itxi zenuten eta obradoria iriki duzu beste leku batean, osea denda hortako obradorekin ez duzu jarraitu, indezuen obradore bat montatu poligono baten edo nun montatu duzu obradore. Hori da, azkenean guk egin behar ginuna proiektu honekin, gure dendan eginun bitartean makina banatzaile hau, ba ez ginun arazorik, fabrikatzen ginun leku berdinean eta kargatzen ginun gure pizza. Baina gure proiektuan sartzen zen ba makinak zabaltzea. Hegoaldean ez zauden olako makinarik, gu gaude jarri dugun lehen makina. Iparralden jaba zeuden, bai, olako makinak asko. Egia zen iparralden pizza asko jatea, eh? Asko. Eta gero beste nik askotan, ba dibes elurretan injoa, eta igual ikusten dia, ba... Nola saltzen dian frantziko herri txikitan, babakoita bere kamioi txikitan, bere pizzakiten, labe txiki batekin, futrakoetakotan, eta dago bai kultura desente pizzan abertan, bai, bai kultura hundia dago, gu iritsi girenean 2007an errenterian, bai. Ikusten ginun, ba, ez ginun aurkitzen kaleko pizzeri txikia, zuk esan duzun bezala, vale. Ez azkenan futrek, edo olako iskin txiki bat, unu hartzen zuen pizza eramateko. Vale, igual ikusten zenun, kate batzuk gaundiak ziala, eta iten zutela, baino ez etxeko pizza hori, ez da? Bai, hori faltan botatzen nun, vale. Eta ikonparatzen bauzu, errenterian orokorean, baziren uste dut, bos pizzeria, guk hasi ginela ipiska behiratzen, eta senperen bertan, errenterian beroi mila biztaire dia, gutxi gura bera, eta senperen ez gara 7000-ra iristen. Eta senperen ere bos daude. Osea, 7000-tako eta 40000-tako pizzeri berdinak. Osea, kantitate berdinak pizka bada. Hoixeta bera. Hortan pentsatu nun, ba berdin merkatu txiki bada zela, ez hortan. Vale. Orduan... Eta zuek adibidez, ja pizzak itezen dituzten lehenotikan, edo denda hori irekire baino, zure maztiak pizzak itezitun, edo nun ikasi dezute, hau arte bada. Ba, ez ginen bat ere pizzik egiten, bai, ebe, arte bada, egin bai, egiten, azkenean. Bai, ogi jakin, bizikan da hola, eta osagaiak, eta ez da, arte da, azkenean. Janerialen aldetik plater simple bada, zeta bai. Azkenean, pas, ogia egitea eta estiratu orea, eta gainetikan edo zoin osagerei jarri egiteike, bai. Baina ikasi behar da egiten, ez? Azkenean, bai. Etxean egitea zerbait da, baina gero enpresa batetan lan bezala bat egiteko, ba, behar duzu abiadura, teknikak behar dituzu landu, eta hor zorionez, naukan lengusu bat landesetan bizi dena, bai. Eta berak 10 urte zaraman pizzeri batekin. Ados. Beraz, lotuz pixkat gure beharrak ikusten ginitunak, junginen landesetara, eta han egon zen nahi heli, ba, hilabete bat ikasten, egunero, aprendizkoan, beraikin ikasten, eta bueno, han egin zitun. Han hartu zuen eskua, han ikasi zuen. Hori da. Eta zein da trukitu ikaundiena ikasi zuena, osea, hor sekretu azkenien orean dago, ez da? Bai. Orea hona izan behar du, ez da? Nogitarteko baten bezala, ez da? Bai. Eta, bueno, gero ere bai tomate ona, egazta ona, ez da, osagaiak onak, baina oreak bere xarma daka, ez da? Osagaiak oso garantzitsuak dira, eta azteko orea, ez? Esan duzun bezala, basea da, lehen osagaia da, ez?
eta okintegiak ikusten dituzun bezala, okintegi bakotsak dauka bere tokea, osagaia oso simpleak dira, garia, ura, olio pixkat, eta listo. Bai, legamia, eta ez dauka besterik, baina pizzeri batetik bestera, basapore aldatzen da, negaretan nago. Bai, lasa jo nahi. Triste jartzen dut. Eta zein da ikasi zezuen trukua, ez dakit, fermentazio luze horiek, edo gari ona, zeatik anoinarria garia da, olio, ni pentsatzen ere ona bihar dula. Bai, olio, kalitatezko olioa, noski, garia, indarreko garia behar da. Ogila iteko garia, ez da? Luzeago izateko. Eta maitasuna. Bai, azkenean, bai, besterik ez, eta horrein dikant sorprenditzen hau nola oso ezberdinak ateratzen dit, horre batetik bestera, ez? Hala da. Denbora ingatik. Osegun zeirin etortzen dan, onola etortzen dan, ez da? Bai, eta zu hortan ibilizarelako zera, bai, jakingo duzu, azkenean, egun batetik bestera aldatzen da ere, bai. Ez eta suna balimada egun batan. Giruan da hon ez eta suna, temperatura amazatuan, temperatura bukaeran, egun nola da hon. Egiten ditugun bolak, neguan askoz goizago ateratzen ditugu, usteko airean, ardezaten temperatura, landu baino lehen. Udaran, frigotik, zuzenean kasik ja lantzen dira, ez? Berotasunen gatik. Gugre ibiltze gehiago gilan, legamian kantitateak nazten, eta barra. Eta segun ze egun, aldatzen duzu. Segun ze okina dago, no, zen esartzen duen eskuare, bai asko notatzen da, eh? Bai. Nik hori esaten dut, zu gazken nian emate jozu egun pertsonai. Tipula bat, bi patata eta hiru arrautza, eta danak tortilla desberdinak itegu. Seguro. Baina horre daka bere magia eta horre daka bere historia eta bakoitzak bere pizza geukitzi. Hori da, azkenean hori da, eta guk argi ginu astapenetik, gure pizza egin nahi ginula, ez? Ez, guk guri gustatzen zaiguna. Eta honek izan dezala bat toke ezberdin bat. Eta guri bezala bat beste pertsona bat zoi gustatuko zain. Aiaiz lortzen. Lortuek. Bueno, hemen txegaude. Tipula jarri dugu martxan. Orea hemen txedakau. Beitu, eh? Nik iten dugu guk lanen. Eta nik erakusten dio jendiai autolizia hauek. Zegarrantzitsua dian. Ba, ez badakau amasadora bat. Orduan, usten dio autolizi txiki bat iten. Eta beitu, hau ja hidratatu da. Eta guain, pixkat moitukoet. Eta ikusiko zu, behitu, Lehen hasiko manitza, naztu orduko moitzen, dana pegatuko zitzaiten eskuan. Eta usten badio, eta 10 minutuko erreposo txiki bat. Eta usten badio, 20 minutu, hobeto. Ja, hidratatu da, eta begiratu, guen hemen, emango izkiogu, 10 buelta, eta eukiko deu, ia gure orea prest. Nahien ikberdin egiten du. Amasadorean usten du beti denbora bat. Denbora autolizia egiten, ez da? Eta berriro ondo hidratatu da dilea irina, eta gero ja glutena formatu, eta indarra eman egiten, ez da? Eta gero berriro martxan jarri, bai? Oso ondo. Badamie, nola udan aurreatuta dakau, jungo gea, zerbezeria, kasko viejo, ikusiko zu esen leku eharra, eta ze gauza goxuak prestatzen dituen. Hemen gelditzen nahi zonei, lau huelta ematen. Guantxe arte launak. Kaixo, Leire naiz. Unamuno plazan gaude, alde zaharrean, eta kasko viejo garagardotegia ezagutzera etorri zarete. Pasen barrura. Lokal hau, orain dela 35 urte gutxi gora bera zabaldu zuen jabearen aititea. Galiziatik etorri zen, eta bueno, hartu zuen taberna. Espazioari dagokionez, hiru leku berezi dauzkagu, bata jantokia da, bestea taberna eta terraza handi bat daukagu. Kasko viejo garagardotegian ezagunak gara batez ere, nik uste dut gure eguneko menuagatik eta gure pintxo eskaintza zabalagatik. Zer eskaintzen dugu gure kartan? Ba, errazioak, sandwichak, entsaladak, hamburguesak, arrozak, pastak. Eta gure historia apur bat ezagutu ondoren, orain gure pintxo sariduna ezagutuko duzue. Orain dela gutxi, Bilboko Idiazabalgo artzain gaztaren pintxo lehiaketan bigarren saria lortu zuena. Zukaldean gaude, Ana Zukaldariarekin, eta pintxoaren osagaiak aurkeztuko dizuegu. Idiazabal gazta, Maspasa ogia, Lore jangarriak, esnegaia eta arrautz zuringoa. Azteko, Idiazabal gazta birrinduko dugu, pintxo hau anarena da. Bai, ideiak hartzen joan zen, alde batetik, bestetik, holan jaio zen pintxoa. Eta ondoren, ogia moztu eta labean sartuko dugu txigortzeko. Gero, gazta birrindua nahaztuko dugu
esnegainarekin saltza egiteko. Gero, hasiko gara prestatzen gure gazta bolatxoak. Hartuko dugu gazta birrindua, arrautz zuringoa eta nahastuko ditugu eta frijitzera joango gara. Bueno, badaukagu ja dana prest eta hasiko gara gure pintxo sariduna prestatzen. Bueno, Joseba, hemen daukazu gure idea zabal gazta pintxo sariduna. Dastatu nahi baduzu, badakizu non gauden. Kasko viejo, garagardotegian. Agur! Ai, ama, Leire, ze bokau goxua. Hala da, horrekin lehiak eta irazteko mokua eta irabazi zen duten. Nola ez, ze pintxo, xamurra, goxua, eta mimokin indakua. Earra. Bueno, horrela jarraitu, eta gu gurean jarraituko dugu. Ikusi hemen tipula nola junta murrizten erreportaian geunden bitartian, eta nola honekin iazia izen, jarraituko tomatiekin, bale? Tomate ingo zu, betu, azalak entzeko, eta hola ja, puxietetan botatzeko bertara, vale. Ingo deuna da. Azalak enduko jo nik? Ez, ingo zuna da, betu. Erditik amostuko zu, horrela xe, rast, eta jungo zea, hemen raiatzen, eta azalak ingeldituko zea. Oso, no? Azala organikoa, beste aldia, eta hola danaz txikitutak jo botako deu, tipula gainea. Perfecto. Ados? Bai. Venga, oire kontu. Eta nik hemen erakutsuko izue, bagizue, telebista magiaite deula, eta aurrea jarraitu behar dula. Eta orduan dakat hemen, orea, indeula masaia, dula pare bat ordu, eta behitu nola daun. Ja, bere, aizia hartu du, hau behitu, ze txiki daun, eta berdin pixateu. Bakarrikan, hau da, daola ja, bere, forma mateko, prest. Hau aldain hemen pare bat ordu lehenu indeu. Baino aldain, egun bat lehenuo, horrela xe, hau, ozgailuan utzi, urrengo gunean topatuko deu ja arrotuta, eta ere bai, pitzaiten du. Hobeto, zeatikan, fermentazio motxak ez diainonak, eta luziak eta lasaiak, beti osasungarriak doia, eta lisegirik eta hobeto iten da, ez da? Bai. Zuek nola iten dezu, adibidez, pizza eta? Fermentazio luzea edo erdiko esango, oita lagur du. Gutxienez, oita lagur du. Gero luzia da. Bai. Esaten dute, 6-8 ordutik gora, ja luziak diala. Ados. Bai, 6 bat, ja fermentazio on bat, onmen da. Datu hori enakien. Bai. Gauza da, irina berdinak ezin direla erabili, ez? Hori da. Baiko, ez da? Bueno, pixka gehiago errapatu jok, eh? Bai, azalak ingelditu arte. Biata ez moztu, eh? Vale. Ez du xapurri emango, eh? Vale, ez. Azala ez bota, mesedez. Vale, eta hemen ningo deuna da, bointu. Beitu, guain da, garrantzitsua, iten deuna da, atera, hemen dakat, semola, neire gustatzen zait batutan barruan botatzea, eh? Masai ondo jute zaio ere bai. Baina gero eharra da, lusatzeko garaian, semolakin lusatu, edo baita ere, lusatzen da, arrozan irinakin. Hola, pixka potolo edotia, eta hola gero, kurruskariago gelditzen da, eta bere ikutsu ematen dio. Haos. Zuek lusatzen dezue hola... Hola egiten dugu orain, astapenean irinaikin egiten ginen. Irinaikin, bai, eta guain hola egiten dezue. Bai, orain zemola eta hobeto da, ez da? Emaiten jo puntxu bat, bai. Bai, puntxu bat, eta gero pehatzeko garaian eta ere bai, hobeto bai. Laberatzeko garaian, eta... Horan esango dizut, hori da, sartzeko eta garaian, bai, teknikoki laguntza hori emaiten du. Baina gure kasuan, ja kurruskageria, hori oso kurruskageria lortzen ginen, eta oso fina egiten dugu. Claro, oso fina eginez, azkenean laberatzen denean, ja kurruskageria lortzen zu. Gainera, bordek daukate espezialitate bat, bueno, berezitasun bat, espezialitatea ez da, utxak ateratzen direla. Loditzen dira, eta barruan... Albio batekin, ez da globo eharrakin. Baina bat, ez du, hartzen zuta utxena, usten da. Hori, pan kristal esatean gaur eguneko hori bezala, no? Pixka bat, hori da. Eta honek maiten du, pues esbertitasun bat. Gustatzen zaitzu edo ez, baina olakorik ez dago bi. Bikain. Eta ala, bihar da, esatean platos de autor, ez da? Norbeanak. Eta hemen, giro, iten deuna da, geho jendiak lusatzeko garaian, hartzeu zerbait eta zanpatzen dezu eta duzen dezu zanpatzen, ez. Zaiatuko geha eskentzen lortu deun aize hori kentzia. Gulertzen, txikirri, txirriki txarraka jungo geha, eta batutan esaten du, joe, honek korrea asko daka esaten zu, iztiratzen eta bere leku gajuta. Orduan utzi lasaitzen eta geho jarraitu lusatzen. Baina ezin lusatu puskatu arte, azten bada puskatzen, aguantatu pixkat. Bueno, eta bertan,
Esan dezu, 12 pizza mota dazkazuela, ez da? Bai, 12 kartan. 12 kartan. Hilabetero. Hilabetero. Eta gero jute zeatela aldatzen, ez da? Hori da. 2014 kontatzen badugu, baitugu egun pizza asmatuak. Benetan? Bai, seguro. Aia, seguro, ez ditut izen guziak esango, baina... Aztukta azkakela. Baten bat. Bueno, eta zein dia pipen arrakastatxuenak? Ba, arrakastatxuena, ez zaitu sorprendituko, azkenean pizza simpleena da. Betikuak, ez da? Urdai azpikotak azta. Bai, ez da? Eta bigarrena, barbakoa. Bai, eh? Hordan, bai. Betikuak. Ze klasikoak egan euskaldunak, eh? Bueno, uste leku guzitan ala den azkenean, ez? Umeek eskatzen du urdai azpikotak azna, eta urdai azpikotak azta. Eta gure moldatzen geha. Bai, ez da? Eta hori ze da mitiko, margarita mitiko hori, eh? Eta nola ditzen da hori? Zuen etxian? Guk naia deitzen diogu. Naia jarri diogu izena, eh? Bale. Besterik gabe. Esa, margarita azkenean da gazta bakarra dakana albakakin, ez da? Eta gu hemen, mira, Italian... Polita da esaten diazuna, zenta Italian daukate oso sakralizatua margarita, da pizza berezi azkenean, ez? Eta egia da, pizza honekin baloratzen dela asko ze mozzarella daukazun eta ze orea, ez? Vale. Baina hemen ez da jaten oso gutxi. Bai, Osa, margarita eskatzen jate oso gutxi. Daukagu kartan, pues klasiko bat delakotz, baina... Eta zein dia, batzuk izaten dia, ba, igual esatezu, ba, ipituzak, hau inventatu jat, jarri jat, eta, kio esatek, ostra, tanak nigan berdizkiat. Hori gertatzen deke bai, eh? Bai. Neik oso gintzan gertatzen, zaitek, igual, eh? Pero amate jaten dara, pastel berri bat, eta, ekeo jendia jute, eta milorria, gaztatarta, eta betikua, eta besti iriak ingelditzea izkio, ez da? Ba, nire aukatolako pizza bat, ez duguna asmatu, eh? Bai. Baina hartu dugu, bai, ikusi ginen pizza gustuko bat ginuna, eta saietu gara, beritz egin dugu, ez? Baina ez du bat ere funtzionatzen, bueno, dugu oso gutxi, kartan daukago horrein ikan, niri gustatzen zaitelako asko, dela landesa. Landesa. Landesari jartzen dugu tomate basea. Bai. Onjoa ez, hemen onjoa esaten duzu, onjo beltxarinik, onjoa esaten dut peretxiko guztiei, ez? Peretxikoak, eta gazta erabiltzen dugu, gazta berezi bat, kantal gazta da itzen dela. Eta hori, kantator gazta hori? Kantal lekutik. Euska, kantal, gorgonzola, roquefort azkenan dira lekuen izenak ere bai. Eta orduan hori erabiltzen dugu, bat toke espezial bat emateko, eta gero bai mozzarella ere bat dakala. Gero gainetikan emaiten diogu erak, eta era da molleja. Vale, eta dia, ba, bai oiraz, bueno, egazti guztiek eukitzen dute. Bai. Vale, egazti guztiek, baina famatuenak dira, bai oilaskoenak, eta atanak bai oso famatu, gehien bat iparralden, eta... Landesetan, bada ate produkzio haundia, bai. Ja, bai. Baina oiloanak ere erabiltzen dira, oso gozoa dira, muskuloa aztenean, nola, txori guztiek ez daukate hortzik, eta askotan ikusi aldituzu, seguraski pikatzen, bas, ondarra, eta hori guztia sartzen dute sabelean, eta sabelean inguruan dago muskulo oso potente bat, indar guzi hori egiten duan digestioaren zat, eta hori da azkenean, era, muskulo hori. Eta hori txikitzen duzunean dauka sapore bat, ba, kristoina. Kistona, nire bai amorratua naiz. Kiston goxuak dira, eh? Bai, oi. Kitxikitan oilateia ginen guketxan, igandero jaten ginen oilaskoa, eta nahiakin beti borrokan ginen. Era txiki-txikia zen, eta biek nahi ginen era. Bai, eh? Aita sartzen zen orkontuan, zatitzen zuen bitan, zati bat zuretzat, beste zuretzat. Eta hitz egiten bauzu horrein dik, eta asaratzen bazen nik jango ez. Onda, onda. Hortan isintzen ginen, eta bakotxak behia jaten zuen. Onda. Ez que ze goxua da, negia zan, eh? Bai. Nik adibidez, oli molleja horiek, eh? Nola dian, eto... Edo zerrekin, tipula hemen berta molleja batzuk bota, ardo zuri pixkat, eta... Edo entxalada batean. Entxalada batean. Hauntz gazta pixkatekin ere bai. Ezin jo, be. Bai, oso oso natatzen da. Hala da. Eta pizza obukatzeko, magreta. Ate magreta ketua, gainetika. Ole. Baina ez du hori da, neri gustatzen hau asko, beste baten bat ere bai, baina orokorean ez, gutxi. Baina manten duko, eh? Bueno, dendan manten du, orain makinetan, orain ikan ez da atera. Dendako pizza batzen. Vale, atera bihar du. Bueno, hemen ikusi ezu, indetela da, lusatu, gehiegi zanpatu gabe, bere albeoloiek mantentzen, eta guen ningo deuna da, ba, siestatxo bat emango diogu, ba, gero laberatu aurretik, ba, pixkat, moitzen hasi da dira, pixkat moitzia, eta gero ja jarriko jau tomatia gainean, jarriko eskio gozagaiak, eta laberatuko dugu, iepala. Hau, hasi da, kolore hartzen, eh? Polita. Tomati eskatzen hasi da, eh? Bai. Azalik ez bota, eh? Azkazalak ondo, azkazun moztuta, ez da? Oso ondo, dera ondo, larru zatitxo bat berdin barruan egongo. Vale, vale. Ondo. Bueno, bagoaz hemen txerek itxarraka, eta esan bezala hemen guen tomatia botako deu, murrizten utziko deu, eta gero bai antxoa bukaeran botako diogu, eh? Antxoa antokia bukaeran, guen botatzen badeu. Eta zukaldatzen bada asko antxoa,
igual fuertegi gelditzen. Ados, vale. Ados. Pizza askotan, antxoa gordini jartzen da, ez gero bukaeran ere bai. Antxoa jartzen denean. Bai, gaurre jarriko dio, ikusiko zu, pizza honek badaka antxoa salazo janda jala, gero tomaten gainen jarriko dio, gaztakin eta laberatuko dugu. Bai da pixka sustantziakin, baina bueno, ardo goxo batekin dana barroa. Pasako da ez. Dana barroa. Bueno, botako dugu hemen tomatia, emango dio egurra, eta gatza puntuare bai botako dugu pixkat. Vale? Ondo. Egia san, oso gauza txukuna irutu zitaiten da gazuen makinarik. Hombre, gio jendeak ebai gugale duz, lehenoko bezerok faltan botatzen dizue, edo nola izan da historia hau. Ba... Aldaketa guen beti batzuntzako onak izaten dira, beste batzuntzako esain onak, ez da? Hori da, esan duzu, oso ondo bildu duzu azkenean, hori da. Batzuentzat, batzuei faltan botatzen digute, eta beste batzuek, ba, denda irikia ginunen ebai, edu ziren, kaixo, eta makinatik hartzen ta etxera jun. Bai, eh? Bai, edu ziren vale, agurtzea. Vale. Eta gauza hona dana, de, bai, edozein ordutan dakazula pizza bila jutia, ez da? Horrek dauka puntxu berezia, bai. Honek dauka puntxu berezia, azkenean, makina da frigorifiko bat, ordenagailu bat, eta labe bat. Vale. Frigorifikoan zu mantentzen duzu pizza, bai. Zuk egindako, goizian egindako pizza, eta honek usten izu aukera, ba, edozoin ordutan banatzea. Parrandero asko juten dira, ires goizaldea eta bai. Pizza bila, edo... Igande goizetan asko, larun batetan ere bai, jai egunetan ere bai, bain uski. Vale. Etxera jun baino lehen, vale. Igual behan dutze zaizu, eta esatuz, jode, amabik, dane itxita dakau, venga, pizza behar baten bila, ez da? Bai. Eta lapurdiko pizzak, txak. Askotan gertatu izan da ere bai, esnatzea goizeko bostetan, konturatzea mobiletik ja makina iaia utxa dela, eta aldatu azkar, makina joteko betetzen. Bai, eta hango jendea parandetik itzultzen, eta ai, bileska da una, besarka da, musua. Pizza egintak gero besarka da, lehenik pizza iriz. Gosena izesan ez. Ai, ama, ze ona. Bueno, hemen txegaude, ikuste zuen bezala, tomatia prest dakau, dena murrizten ari da geho, antxua sartuko ditugu iaia prest da honian, azkenengo momentuan, oreare prest dakau, pixka moitzen hasi dadila, eta bitartian jungo geha Zornotzara, eta ikusiko zuen San Blasa prestatu dizkue, gau, San Blasa eguna dalako, beitu ze gauza jarra. Aspaldiko Joseba, hemen gara Mikel eta Jon, Zornotzako Aiarta gozotegian gaude, eta gaurko egunean San Blaso pilak zelan egiten diran azalduko jatzue. Etorri gurekin barrura. Gaur San Blaso pila egiteko osagaiak aurkeztuko doaz. Alde batetik, galleta bat egiteko, ba, erabiltzen dugu uruna, azukre hautsa, legamia eta gurina. Eta beste alde batetik, bizkotxoa egiteko erabiltzen dugu arrautzak, azukrea eta bizkotxo horri botaten jakon anisa. Hasteko galleta egiteko uruna, azukre hautsa eta legamia. Tamizatik pasatu egingo dugu. Berreskuratu izen dugu errezeta hau gure aitzitek eta lan itzibelako hemen, eta eureke dana apunte behitze ben liburu zar baten. Eta liburu hori guk badekogu, ondo gordeta. Ba, egun baten begiri gauzela, topo ginen zelan egite ben lehengoek. Eta guk geure moldaketakaz, ba, mondotxegu geure puntue. Beste arrazoi da, ba, aurton, baleko gule asmoa, ba, Durengon denda barri bete zabaltzeko. Eta, klaro, Durengo, ba, badinotik, San Blas egunearen jai handitik, urbiltasun horregaitik, ba, esan dugu, ba, aurton, bai ala bai, opil hori atarain biogu. Orain, bizkotxoa egiteko, ba, arrotxoa potartuko bertara, eta azukrea. Bueno, oin bizkotxoa epinten dugu makina zaharronetan, ez da? Hau zan gure aititen denporako makina. Ikusten duzuen ez, bizkotxoak gorputze hartzen dabil, orduen hau izango zan momentu anisea bertara botateko, azido. Bueno, behin ikusten duzuen bizkotxoa dagoenien, ba, botaten dutxegu aurreko gaietari, azido, eta batu arte. Aiartza gozotegia 1949 urtean sortu zen. Aitite Angelek eta Amu Mamirenek ba, sortu eben. Gure aitek eta osabak bigarren belaunaldikoak ba, lanin jabe hemen, eta gu gara hirua nahi, eta guk jarraitzen dugu hirugarren belaunaldia. Hau guretzako etxe bat izen da beti.
bizi izen dugu ba, bertako giroa, kanela usinek, bainilla usinek, mantekilla usinek, eta haitiek elkarte bazan pasteleritik etxera arek usin guztizek. Eta ja, ez da giniko horrek edo zerek transmitu duen dozku edo hemen egoteak. Ebaiten hasiko gara, txapan bertan itxiko duguz ordu bi inguru, deskantzu horregaz, igoten joan daiten, apurka-apurka labara sartu orduko. Bueno, eta orain labara sartzeko momentu heldu da. 42 graduten, sartzen dugu. Suabe joan daiten. Bueno, behin San Blaso pileko ez dauzenien zuringoa moteinako. Zuringoa zer da, ba, merengo moduko bat. Eta honekin, ba, moteinakie ba, azkenengo ikuitu hori. Gaur otsailaren 3a danez, gaur da ospatzen da egun handia San Blas eguna, kristau kutsua deko, ezta? Eta jaialdiak egiten dire eleza inguruetan eta bertan saltzen die barroskilak, opilak, gozokiak eta San Blasariak. San Blasariak eta opilak, ba apaisak bedenkatu egiten dauz eta ohitura dinoenez, ba estarriko ba gaitzak eta sendatzeko egin dire. Eta horregaitik ba dekie ba anis gustu hori. Anis berak ba sendatzeko gaitasun hori dekolako medizinal hori puntu hori. Bueno, behin amaitute dauzenean, labara sartzen dugu minutu pare bat siketu daiten eta gero ganien idazteko. Bueno, Joseba, hemen deko zuez San Blas opilak, eskertu barriro Aiartza gozotegira etorteagaitik eta gure dosunera arte. Aupa Mikel eta aupa Jon, eskerrik asko San Blas personalizatu hori ditea bat ikan, ze gauza goxoan San Blasa, Bai. Anixan ikutu hori, Ai, ama, egia esan, ze goxo egiten dezuen, eta bezarka daundi bat, gozogile guztiei, gora gu, tagutarrak, horrela jarraitu. Bueno, jarraitzeko, beitu ja ze itxura hartzen nahi dana, Murriztu zaigu de xente, hemen ningo deuna da bain, beitu, oregano bota, vale? Hola, bildurre gabe, pixkatxo bat, baitare botako dugu antxoatxo batzuk, gehiegi gabe, baino pixka bai, honek emango joan katza puntu esan dugu, gaur antxoak emango dioela, orduan, botako dugu, hemen dikan, bale. Eta hau egor dugu, geok gainen jartzeko, bale? Bueno, hau listo, eta geok gainen jarriko dugu gazta, eta ogi xeetua. Beitu zazue lagunak, ebai, nola hau pustetzen nahi zaigun, Iepa, beitu, bere gorputza hartzen nahi da, Beitu, hemen guain osagaiak gainean jarri belaxe, eta laberatu. Eta esan dizuet makiltxo batzuk ingo nitulare bai lagungarri humusantzako, grisini batzuk. Martxan jarriko nahi zonekin, eta zuk humusa eman, bale? Bale. Ale bat zuritu, ale hori bota, limoi zukua, osagai guzti pixatuta badule, eta birrindu. Hori bai, jarriko zuk gatza puntuan, bale? Eta olio birgina txorrota bate bai botako diozu, bale? Oso, no? Hau zure kontu. Eta nik esan bezala grisini jarriko ditut martxan eta jarraituko dugu. Bueno, eta urrengo berritasuna ze topatuko dugu urrengo hilabete, no ez dakit hilabetero egiten dezuen zeoze berria edo esan dezu hilabetero jartzen dezuela, ezta? Bai, hilabetero sartzen dugu pizza berria. Vale. Baina urrengoa ba barkuzu gerturatu, sorpresa izango da. Bai, gure sarez, edo, ez dezu esaten, sorpresa da historia, ez da? Edo gure sare sozialetan begiratzen handuzu. Bale, nola dia zuen sare sozialak? Instagramean Lapurdiko Pizzak eta Facebook ere bai Lapurdiko Pizzak. Bale, Lapurdiko Pizzak. Bai, vale. Bai. Eta hor jarri, eta ze jartezu, egunian bertan, no esatezu, azte burunetan hau dator, edo nola, nola aurkesten dezu. Egunian bertan publikatu iten dugu. Bale, egia esan, ba hori ni bezala, dana gustatzeza egunantzako eharra da, ez da? Ni beti hori hartuko nun, behitzat aurrenengoa tak, hori, gio beste norbait hartu, baina azkenean gauza berriak beti ni asko gustatzen zaizkit. Eta jende asko jola egiten du. Nabaritzen dugu pizza berria sartzen dugunean, salmenta asko dauka beti. Bai, Gero nabaritzen dugu pizza honek balio duen edo ez, bigarren astetik egitea. Vale. Jende itzultzen bali bada. Vale. Interesantea. Ona. Bastertzen badu bere aukeretan, ja gaizki. Uz dezagun. Ez du gustu. Zina hola, egun pizza horietatik esan dezu, ia egun bat pizza indituzula. Zein izango zan danetan nola bere zigen egin dezuna. Espatula bat baduzu. Bai, emango izutu emengo jaratxo bat. Guiaratxo bat. Edo nahi bazu gainatxo bat hemen dara zure. Kuiera ikin egingo. Horrekin moldatuko zera? Bai. Venga, oso ondo. Pizza berezi bat, ba, asko izan dira.
makinan egiten ditugunak, ez ditugu beti erabiltzenan, bueno, dendan egiten ginitunak, barkatu ez dira beti makinan sartzen, ez azkenean, bai. Osagai batzuk, ba, pizza batzutan arrotze fregitua jartzen ginun gainetikan, ba, arrotze fregitua makinan claro, ezin da sartu. Claro, claro. Orduan, ba, azkenean, moldatzen geha pixka bat. Oraintxe bertan, kartan daukagu pizza oso berezi bat, eta gainera, gustura jaten dute gure bezeroek, zenta azkenean sartu ginen hilabeteko pizza bezala dura lau hilabete, eta horaitikan... Gelditu da. Gelditu da, bai. Norbait ona sartzen danean, beste amaika joi postuak entzio, amaikakoa bezala, no? Ba... Fuleko amaikakoa, eh? Venga, ba, kanponatu eta beste garroa. Ola egiten dugu azkenean, bai, sartzen den gutxina ateratzen dugu, zenta berdo objetiboa izan, eta azkenean, boiz hori, sartzen bali mala gutxi esan nahi du gure bizuari etzaila gehiagik gustatzen. Claro. Eta orduan kentzen dugu, eta sartzen dugu berria, ez? Zeona. Eta hor sartu ginen, ba, holtzarte pizza, eta lehen aldiko zerabili ginen basean, tomatea erabili beharrean, erabili ginen txampiñon nasketa bat, trufa beltzarekin, hori esne gainarekin krema bat egin ginen, eta hori jarri ginen basean. Vale. Honen gainetik gure betiko gaztana asketa, dera kanta, lastion esan dizutan bezala, eta mozzarella. Vale. Gero iru biharra, oilaskoa, champiñon trifolati, erabiltzen dugu, dira champiñonak salteatuak, baratxuria eta perexilarekin. Vale. Gero gorgonzola gazta, eta bukatzeko perexila freskoa gainetik. Vale. Se gauza ona. Funtzionatzen du, kristoña. Ona. Bai. Bo, Damian, honi emango jo tomate honi, nahi nun osoikan erabili, baina bueno, nola esan desu melera, tipula pixka eta hundia zeuden, emango jo golpe bat, baina ez deu guztiz berrinduko, vale? Zatitxoak nabaritzeko, bai, ez? Zatitxoak nabaritu da dira. Bai. Bueno, eta obradoren, zenba jende ibiltea guain obradoren lanian? Ba, orain bertan, nere handra dago, laguntzaile batekin. Langile batekin. Vale. Baina, betidanik, nere handrak ditu erresetak ematen eta vale. Eta pizzak berak egiten ditu. Vale. Ze ona. Bueno, eta bea, esan dezu, mexikarra dala, ez da? Hori da, bera sortzez mexikarra da, iritsi zen unera 19 urtekin, eta hori zautu ginen. Bikain, hor nun. Hor, berako jauterietan. Abai, eh? Bai. Vale, parranda giruan hor dut. Ni lanean eta bera festan. Abai, eh? Bai, ostatuan lan egiten nun, ikuyu tabernan. Gara jortan, eta hola zaitu, kasualitatez, ez? Kasualitatez, hola, gertatzen dira gauza honenak bizitan, eh? Askotan, bai. Ona. Eta orduan, beha mexikarra izan da, egunen baten ebai ematen dio ikutu mexikarra pizza batzui, edo pikante asko botatzen dio, edo... Bai, pikantea egiten dugu aparte, hori ja, orain dikan, makinetan ez dugu erabiltzen. Bai. Bueno, bai, pizza baten bat egin dugu pikantea. Gauza da pikantea ba limitantea dela. Azkenean pikantea aguantatzen ez dunak ezin du jan. Osea, limiten zaio. Ni pikante zalea naiz, baina ikasi dut. Osea, etxean probatu ditutan lehen intxiladak nitun bukatu. Zutan hau eta. Egan ez da, honek gutxi pikatzeu, bai. Eskerra gutxi, ez da, Hori da. Baina erabiltzen dugu, egiten dugu gainera olio bat guaurek, osea, kristalezko potetan jartzen dugu hiperminak edo jarrita edo. Hori da. Oreganoa, eramua, baratxuria sartzen dugu barrian, kaiena eta txile morita. Vale. Txile mexikar bat ere bai. Eta uzten dugu hotzean, ilunpean, bi labete gutxinez maseratzen. Ona. Xapore guziak hartzen ditu, gero kolatu iten dugu, eta hor daukazu olioa, xaporezko olioa eta pikantea, pitzaretzen. Vale, ze ona. Sardeska bat hartuko dizutzen, eta joan dugu zaizkit, aziak. Azi txon bat juntaiz, oso, ondo, txukun eta garbi, bikain. Osagai hauek enduko izkiten mendikan. Oso ondo. Nabaritzen da nire etxean. Nire etxean, bueno, gure pizzerian nire Andreak sukaldatzen dula, ez? Bai, Nahi helik egiten dula. Bueno. Ikusten hau zuen bikote bikaina egiten dezuela. Eta hori da bizitzen garrantzitsua, ez da? Bai, kompletatu iten gira, bai. Beria egitea, ez da? Hoixeta bera. Ondo. Eta, bueno, Augustia, ze, bakazu ideia gehiago irikitzeko, gehiago zabaltzeko, edo nola dihoa historia? Ba, seguraski bai. Bueno, ez da segiduan izango, baina... Txerriki txarraga, ez da, lasai. Emeki, azkenean, guortik hasi gara, eta jungara emeki haunditzen. Orduan, ba, ez zaigu interesatzen ere bai, haunditzea gehiegi golpez. Eta mantendu behar dea produktuen kalitateak, eta historiak, eta lana. Oso ondo ulertu diazu. Azkenean, beldura da, batzutan, gehiago egin nahi duzunean, ba, errisko hartzen duzu, zure kriterioa edo kalitatea galtzen, bai. Eta hori ez dugu egin nahi. Berez, lehenago egingo duguna berdin, da, hasi gara joan den urtean oso urte oso guzian, laborategi batekin lan egiten, bai. Gure pizzak ja utxean jartzeko, eta vale. Ostatuekin lan egiteko aukera izateko. Osa, ostatu txiki baten bat, balima dago, ez dakana materiala pizza egiteko, zenda labea handi bat izan behar da, eta material berezie bat behar da, ba guk emaiten handiogu edo saltzen handiogu gure pizza freskoa,
Eta berak, erre galdutean bukatu. Hoiz eta berak, berak galdutela beratu, ba, segiduan. Zuzuk eramaten diozu, gutxi gorera, makina eramaten dezun bezela. Hori da, hori da. Horekin egin dugu, ba hori, etiketaje guztia, produktuekin eta, atera, ola, saltzeko modu hortan, ja berituzu beste baldintza batzuk bete, baina ja kapazitate honekin gaude. Zeuna, hori izango da, pixkat beste... Bai jo aurreka, bai jo aurreka, gelditu gabe. Bai, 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 baina pausuz esan dezuna, ez da? Hori da. Ados, hori da. Ados, paltzo txikila, baina firmiak. Dorto kabezala. Dorto kabezala, ona, ona. Bueno, hemen txe, nea reinditu, hemen dakau ja gure... Pizza prestatuta, tomate harrakin, hemen jarriko ditu antxo batzuko laganian, eta bantxingo deuna da, laberatuko deu, alde batetikan gure pizza, hemen botako jo ogixetu apiskat, horrelaxe, gehiagik gabe, puntxu txiki bat emateko, eta ingo deuna da, laberatu, zue pizza segituan, ite, ez da fin-fina segiten bai, dezue. Bai, temperatura bai. altu-altuan eta gutxi. Berreunta berroita margara dutan. Vale. Eta zen bade buran iten da. Sago nizuk ez. Zita, no? Pizza osoa egiten denean osagaiekin bos minutu gutxi gora bera. Minutu, esta? Gero orea bakarik egiten zuen gutxiago. Claro, orea bakarik claro. Osagai gabe bazazkarako igutzen. Bueno, hemen ikusi zue pizza nahiko potxolua dala. Bai, eta pixka gehiago biharko du, eh? Ordu ningo deuna da, oi birrindu, grisiniak ere bai laberatu. Eta segituan gatoz, segituan gatoz. Pizza prest dakaunean, ba nola ez, dastatzea, ez da? Bai. Ja gogua daota. Bueno, eharrein dugu gaurkoan ebai, Ona. Bueno, ez dakit asko erakutsi zuten, ez dakit zio zehingo zun, urrenguan zure... Lapurdiko pitzetan, haber ikutun batateako zuen, baina, bueno, nik saigatu naiz, bale? Zeu ze hartu dugu. Zeu ze hartu dugu. Bai, saiakerak egiteko. Bueno, hemen perexil pixkat, hemen baitare, horrela xe, eta hemen txedakao, betu. Partidu behar bat ikusteko, edo pelikula behar bat ikusteko launa ideitu. Eta hau jarri maiganean, ez di aurruti da jongo launak, Ez. Bueno, horrekin zau zedateko, eta... Hore bat, hemen izatia, jarraitu jendia igosatzen ire pizza horiekin. Eta ongietorri izango ez naikenian berriro. Vale? Osondo, bueno, launak, arratzalde honan pasa. Agur.